Gaurkoan txalakari. Nik urrengo elkarrizketatuari galdetuko nioke gustora globalizazioaz eta mundu saretu batez asko hitz egiten den garai honetan, zer den euskal kulturak munduari eskaintzeko daukana? Geu garena, geure hizkuntza, geure bizitza, nola mugitzen garen, zer sentitzen dugun, zer pentsatzen dugun, eta lotxari gabe, garena bizi duguna eta garen bezalakoak hortxe saiatu egiten. Ze esango zenduke ikuskizun bat, pelikula bat, kontzertu bat, kantu bat, dana dalakua, zure bizitzan emozionatu intzaituna edo ikutu intzaituna, eta horrek, inflexio puntu bat egin dizuna izateko zure modu hortan edo zure bizitzarako. Egiteko modu aldatu ez, baina igual bieta bat niretzat oso importante izan za lehenengo telesaila niretzat, lehenengo lana telebistan, gero ETV-n ere egiten zen nola sitcom, lehenengo sitcom izan zen, eta orduan, ni markatu nindun lan horrek. Zergatik jarraitzen duen horretan. Oso erreza nire pasioa delako eta lanbide bezala oraingoz posible dutelako. Ezingo dutenean egingo dut hau eta beste zerbait. Baina nire bizimodua, nire pasioa, nire obsesioa dena da musika eta ezin dut bertzerik egin. Zer somatzen duzu faltan zure inguruan zuk egiten duzuna ongi edatzeko edo lantzeko? Ze botatzen duan faltan, horrela burua pentsatuz boatzen zaidana da, ez da negarra egiteagatik eta horrela, baina nire profesioa konsideratzen dut batez ere antzerkia euskaraz. Horretan ibiltzen naiz batez ere, erdaraz ere, egiteko prest nago eta batzutan egin dut, euskarazko antzerkian batez ibiltzen naiz, ez? Eta daude laguntzak eta horrela, gero badago eskolak eta horrela, faltan, baina esate baterako batzutan egin dira eta egiten dira oraindik produzioak edo koproduzioak instituzioetatik. Hau da, Arriaga Antzokia edo horrela, eta produzio bat, koproduzio bat talde batekin, eta horrela, baina inoiz ez dira egiten, oso gutxitan, haintxe bertan, azken honetan behintzat bat ere ez, nahi dakidala, euskeraz. Horrelako instituzioek eta horrela, Arriaga bezalako antzoki batek, edo ez dakit biztio Eugeniak egiten duen, egin dezata produzio bat, ez koproduzio bat eta horrela, euskarazko antzerki obra bat montatuz eta gero hori zabaltzen, ez da. Patxo, zelan ikusten duzu euskal antzerkiaren egoera gaur egun? Euskal antzerkiaren egoera hain da galdera zabala. Gogoratzen naiz diplomatiko britaniar batek eman zuen erantzun batekin, bera enbaxadore ibili zen Frantzian eta bueltan galdetu zuten zer iritzia zeukan frantsesei buruz, eta berak erantzun ezin zuela erantzun ez zituelako frantses guztiak ezagutzen. Orduan nik esango nuke ezin dut erantzun, ni basoaren barruan nago. Ez naiz gauza basoa nolakoa den azaltzeko, ni barruan nago. Eta nire impresioak eta barruan gauden impresioak beti subjektiboak dira. Nik dut galdera hori erantzun behar dutenak, numeroak erabiltzen dituztenak, ikusle kopuruak, emanaldi estreno kopuruak, eta hau da, baina gu ez gara horretara dedikatzen. Zer bultzatzen zaitu oraindik pilpilean egotera eta zerk baten dizu indarra aurrera jarraitzeko etorkizunean? Nik pentsatzen dut batzutan ez dakidala beste gauzarik hobeto egiten. Antzerkia da ia gaztetatik eukidudan barruko kilikili hori eta jarraitzen dut kilikili horrekin. Horrek ez da nahi esan batzutan kilikili hori desagertzen danik, ze, ofizioak ere baditu bere momentu gogorrak edo ez dakizula nondik nora jo, baina uste dut momentuz antzerkian jarraituko dela, orain arte hori izan da nire bizitza eta uste dut horrela jarraituko dudala, antzerkia egiten.
kilikili hori sentitzen. Zer da zure beldurrik haundiena? Nik uste dut izan daitekeela nekatzea edo lako zerbait. Kuriositatea galtzea dola gauzengatik, ez? Beti oso neska, emakume kuriosa izan naiz, beti, ez? Horrek jartzen hau mugimenduan, jakin minak eta lata, orduan hori galtzeak, eta igual izan daiteke adinagatik edo pixkat batzutan gertatu izan zaidalako ez? Pixkat nekatu sentitzea edo zera kuriositate hori pixkat ezain fuerte sentitzeak horre beldurra ematen dit. Pixkat apatian erortzea edo indar hori galtzeak. Nahiko nuke jakin, zure egunerokoan edo eta zure jardunean, zerk inspiratzen zaitun? Ni beti inspiratzen hau neure burua ganakiko fideltasun horrek eta jakitea goizero esnatzen naizenen nik aukeratu deten hori egiten nahi naizela. Bai pertsonalki eta bai profesionalki, baina gure kasuan profesionalki une errexago daude, beste batzu zailagoak, baina inspiratzen hau garbi eukitzeak zer izan nahi deten, zertako borruka nahi deten eta noa iritsi nahi deten, eta usten dut gauero, oia sartzen naizenen eta pentsatzen detenen, konturatzen naizenen, nire bidea nik nahi bezala jorratzen naizela, zoriontsu egiten eula. Joan zaite zoin dela 5 edo 10 urtetara, nahi dezun bezala, profesionalki egin dezun zer aldatuko zenuke? Batzutan egia da, behartuta gaudela, ez, komila artean, gustoko ez ditugun testuak, ez dut esango txarrak dianik, hain gustoko ez ditugunak egitea, hain gustoko ez dian programatan parte hartzea, baina bizitza honen eta bizimodu honen parte da ere bai, ez? Antzerketik bizitza oso zaila da, edo pelikulak egitetik, ze esango izuet, edo seriak egitetik, orduan, batzutan beste gauza batzuk bai inberdia, eta denetatik ikasten da. Denetatik ikasten da, ze denetan zuzendari ezberdinak daude, nahi egia esan honin dit, bai Asemanitak adibidez, ja berakala izan zunen, pentsatzen jolin oin ze pasakoa, ez, hemen ja beste urtez esketxek egiten eta ze pasakoa, igual honin dit, ze horri eskerrak beste aukera batzuk izan ditut, beste leku batzuta behi da jarri naiz, eta beste leku batzutatik ere nahi behi da jarri dira, ez? Orduan, nik kenduen nuke ezerre kenduko. Erantzi, erantzi, ikustezu pelikula bat, nik guztu aparte hartuko nuen, ze pelikula ona, ez? Ikustezu serie bat, jolin, pentsatu, horre izango nuke bat txoko, aktore guzti pentsatzen edo, ez? Baina, erantzi, zerbait itxezkotan, kendu ezerrez. Antzerkia euskeraz ala erderaz. Ze oitura daukazu, antzerki obra bera euskeraz ala erderaz daukazunen. Ze aukera ingo zenuke? Zalantzari gabe euskeraz. Euskalduna naitzelako eta euskaraz ulertzen dudelako. Egia esan, eta euskal kultura ere bultzatu behar delako ez. Zalantzari gabe. Ea nola ikusten duzun euskal musikaren panorama. Dagoen eskaintza eta eskaeraren artean. Ikusten dut eskaerak ez dula bera egin alde hortatik, eta jendeak eskatzen du musika, ez? Ikusten da kalean, jendeak ez du musika alde batea uzten, eta behar du bere eguneroko bizitzan, ez? Bizitzeko eta ez dakit. Baina bai egia esan laguntza aldetik eta musikariok edo musikariak ez daukala lehen bezain beste laguntza, ez? Lehen laguntza gutxi zeukan eta orain are gutxiago. Baina bai esan daiteke, grein hori, ez, kantatzeko, instrumentu bat jotzeko, grein hori ez ditzatekela bere zitzali behar laguntza ez izategatik, ez? Benetan egin nahi balin baduzu zerbait, nik gomendatzen dut hori plazaratzea, ez? Zure eskuekin balin bada ere. Nire galdera honakoa da, zer da zuretzako musika eta zein izango litzateke zure erronka, zure hurrengo erronka profesional bezala? Hurrengo erronka da hurrengo liburua. Eta hurrengoa ateratzen denean, izango da hurrengoa. Eta hola, etengabe ez. Eta, pixka bat erronka eta helburua litzateke, egunen batean iristen naizen
ez dakit, da 50 irakurle izatea. Hori da helburuetako bat, ez da. Ez dakit asko eskatzea da, baina, bueno, ez da pixkana lortuko dugula, zen ni oso buru gogorra naiz, eta ez daukat oraindik behintzat etxitzeko batere asmorik, ez? Osea, hortan jarraituko dut idazten, bueno, ez dakit noiz arte, baina oraindik behintzat badauzkat indarrak eta gogoa jarraitzeko. Zuk zergatik sortzen duzu? Ez dakit oso ondo zergaitik sortzen dudan, baina iruditzen zait, bizigaren gizarte hontan niri behintzat ez nago nire zentruan, ez? Eta barruan sentitzen ditudan krisi horiek, nolabait ere musikaren bitarte saiatzen naizena da nire zentru hortara joaten, ez? Nire buruaren bila joaten edo. Ez lekuan sentitzetik nire lekura joaten, ez? Eta iruditzen zait hori sorkuntzaren bitartez egiten dudala. Egia da gero bizitzak mugitzen zaituela alde batera eta bestera, eta beti sentitzen dutela sortzeko behar hori, ez? Azkenean espresatzeko eta nire emozionalidadea zertzeko, ez? Espresatzeko, ateratzeko, ez? Sortzen dut. Zer sentitzen duzu zergaitik euskeraz galdetzen dizutenean? Nire bizi modua, nire lana momentu honetan ez detelako beste modu batea ulertzen euskaraz ez danik. Nire galdera txalakari ezagun horrentzat, zera da, euskaldun gizonezkoa ez ezagun handi hori. Ez dakit norbaitek erantzunik horren inguruan, ez dakit konklusiorik, ondoriorik, zerbait, mesedez? Nik ez behintzat. Maiderren galdera zuk erantzuteri bai? Saiatu arren ez asko, eta hala ere, ez baldin badu mutil batek galdera erantzuten jakin, ni gutxiko. Korbata bat eman da, gaia izango altzinake korapilo egiteko. Euskal kulturaren bueltan, gabiltza pozik benetan, ea guztia ondo joaten den zure. Nola bukatuko zenuke bertsoa? Elkarrizketan. Euskal kulturari buruz ari garenez eta euskaraz kultura egiteari buruz ari garenez, askok diote euskaraz umorea egitea ez dela erresa. Eta neuk ere zentxas hori naukan hasiera, baina gero lortu dut bakarrizketa euskaraz egin eta jendea barrez jartzea. Baina txistea kontatzen oso txarra naiz. Animatuko zeinake txiste bat euskaraz kontatzen? Amona, egintazu primitiba eta. Eta handik biaz eta, Maria, primitiba tokatu zait. Bai, ja, eta ze sartukoet, udanako arropa ala negukoa, sartu dana ze zure aman etxea zoaz bizitzea. Agur! Beti esan izan due, que en casa de herrero cuchillo de palo, bai? Eta agian ni izango naiz aurrena antzerki batea ikustea jun eta mobilak sonatu itena. Zuk zure emanaldin edo zure ikuskizun baten norbait izan mobila sonatzen baio, zer egiten duzu? Atentzio ematen diozu, zai egoten zara, irripar egiten duzu? Zorionez, antzokian uste dut gutxitan gertatu zaidala, ez dut gogoratzen. Kalean zalantzai gabe askotan. Moskeatzen naiz. Moskeatzen hau, errespetu falta bat iruditzen zait, ez bertan lanean ari denarekiko, baizik eta ondoko ikusle lagun eta zurekiko ere, bai, ezkenean ez zentratzen, ezta? Inoiz ez dute zer egin, ez dute emanaldiek gelditu jetxi eta zer esan, baina moskeatzen naiz eta desente. Gustatuko litzaiake dantzan ikustia, beraz, agurraren hasiera egingo diot. Eta orain gustoz ikusiko zaitut jarrait. Kaixo, Jon, barkatuko diazu, baina ez dizut dantzatuko ez agurra, ez banakoa, ez fandango, ez harina ez ezer. Oilertuko duzun bezala, Koseko Inesek ezin du publikoki hori egin. Agurra bakarria dantzatzen dugu espetxean dagoen lagun bat etxera bueltatzen denean. Nahi balin baduzu, niki nahikena da hau. Kaixo, ez dakit nor zaren, baina Donostian egon da
2016 ingertu edukita eta kulturari buruz hitz egiten gauden honetan, ni galetu nahiko nizuke ia zer proposatu beharko genieken gure gainetik daudenei, Euskal Herrian kulturaren alde zerbait egiteko eta kultura dagoen egoera prekariotik pixkat ateatzen hasteko. Zer nun hasi liteke gure iraultza txiki hori? Bai, esan ez dakit. Bakotzak jakingo du, eta nik uste dut horre gauza guztiak leku txikietatik hasi behar dira, ez? Gure esku dagoen mobida bezala, leku txikietatik handienetara joan zala. Zer eskatu azken baten politikariei edo goian daudenei, nik ez dut sinisten eurengan. Nahiago dut uste dut pertsona bakoitzak gure artean egin behar ditugula gauzak, eta gero besteak konturatzen direnean harrapatuko gaiztue eta jarraituko da lan hori egiten. Zer nahiago dozu oporretarako, mendia edo hondartza? Itxasoa indarra gehiago dauka, niterorea baino. Eske gehiago leku gehiago daukeu, Jo maia, ikasi aldek bakaiagoa salsa berden eitzen. Hasitzen, ondo ikasi aldek. Bueno, Juan Marik kontatu zigun oso gauza interesantea. Euskal sukaldaritzaren aportazioa nola izan den itsasoari lotuta nagusiki. Lau saltsak, lau koloreak. Saltza kolore txuria, pilpilarena, bakaiagoa pilpilean. Beltza, txipirioiena, gorria, bizkaitarra eta berdea, ezta? Hoie dira euskal lau kolore aportazio hoiek. Eta bai, saltza berdea badakit egiten. Orain, ondo edo gaizki ez nuke esango, baina egiten badakit. Bueno, guk hemen proiektu berri bat egin dugu Pasaian, itsaskulturan oinarrituta. Nolako proiektu berriak behar dituela euskal kultura pentsatzen dezuzu? Bueno, nik koste egite zaite gauzoi nik naiz oso gai oso urrutira ikusteko, nik gurea, nik nire ingurukoa, antzerki mundua eta kontrolatzen dut pixka bat, eta horra ipatu ditugun bi behar edo falta dien gauzak eskola ofiziala, konpainia nazional bat zergatik ez, eta laguntza gehiago konpainiei, produkzioak txukun atera ditzaten eta ez beti 2-3 aktorekin noizbait 4-5-6 aktorekin egiteare posible egiteko, laguntza gehiago. Ze esango izute hori antzerkiari buruz eta gainontzekotan ez dakit. Bueno, nik posible baldin bada Jon Maiak egin didan galdera errepikatuko nioke urrengoari, nik baino ideia gehiago dauzkan urrengoak, ze ideian beharrean ere badaude, ze proiektu proposatuko lukeen berak euskal kulturan, bere sektorean edo euskal kulturan orokorrean egiteko, ze proposatuko lukeen berak proiektu interesgarrik badun buruan. Bai, nik adibidez profesionetan ikusten dudan beharra da, hemen Euskal Herrian adibidez, antzokia handietan, bai, adibidez Bilbon, Arriaga antzokian, bai, hemen, incluso Victoria Eugenian, ez, konfiantza ukitzea, hemengo aktoreekin, esan nahi dut. Beti gertatzen da, kanpoko jendia ekartzen dutela, produkzio handiak ekartzen dituzte, ze ematen du horrek kalitate gehiago daukala, ez? Baina ez da horrela, esan nahi dut, nik uste dut aukera eman behar dutela hemengo aktoreei, hemengo produkzioei, eta ikusi, benetan hemen ere kalitatea dagoela. Ze batzutan hemengo aktore askok Madrilera joan behar dabe, hemen ez dutelako baloratzen, adibidez, Asier Etxeandia adibidez. Beitu, Madrilen orain, eske kristana da, eta orain hasi gara Asier Etxeandia baloratzen Madrilen ja famatua denian, ez? Esan nahi dut, nik uste dut, antzoki handiek, bai, instituzioek, danak, eman behar dabela aukera hemengo produkzioei, ez? Eta ez bakarrik utzi kanpoko gauzak esaten, bai, eske kanpokoak hobeagoak dira. Ez, nik uste dut ez dala horrela. Eta hemengo jendiak gauza oso potentiak eta oso politak egin ditzake. Orduan nik uste dut hori aurrerakuntza bat izango zela. Bueno, kulturarekin zerikusirik ez duen profesio bat aukeratu beharko bazenu, zein izango litzateke? Irakasle. Magisteritza ikasi nuen baita ere, eta daukat gorde eta egunen baten bueltatuko banintz ere, magisteritza musikala ikasi nuen eta eskoletara edo. Zein
jaki izan zaitezke. Oso galdera celebre, baina bueno, ni nola oso jalea morratua naizen da nire gustoko platera gaztatarta den, gaztatarta bat izango nintzateke. Zure esku ongo bazen, ze euskal talde berreskuratuko zenuke berriz? Ez nik uste itoitz aukeratuko nukela guztien artetik, bai, zalantzari bai. Bueno, ere galdera da, ikusi dituzun euskal taldeen zuzenekoen artetik, zeinekin geldituko zinateken. Ez dakit asko ezagutzen dien, nik uste gehiago ezagutuko dela denbora pasatzekon, baina behin Antiguon, Donostin entzun nun JUS taldea, JUS, eta netzako gehien gustatu zaidan musika taldea. Zergatik? Ez dakit, kristonen gantxa nintzelako kontzertu guztien. Nire galdera zuretzako da, zein dan zuretzako gehien gustatu zaizun euskal telesaila, historia guztien? Bi eta bat. Arrazoi askorengatik, bai, maitasun berezia diot. Eta gastronomia aldetik, ea daukazun sukaldari berezi bat zuretzako, eta esai guzu zein den zure jatetxe, ez dakit gehien gustatzen zaizun jatetxea, eta zergatik? Nire sukaldaririk gustokoena Gurutze Zubeldia da. Jan ditudan platerik goxoenetakoak azkamola honetan, berak prestatutakoak direlako. Berak ezin du gauza bera esan igatik. Ez, hortan oso sukaldari txarra naizelako orduan, benetan etxean sukaldarion bat eukitzea lujo bada. Eta bera esango dut. Eta ze jatetxe, pues, nik gertuko bi aipatuko ditut, oso gustuko ditu darako, Tolosako Fronton jatetxea eta Berroiko Iriarte jatetxea, bietara oso gustora joaten naiz, eta nik uste askotan izen handiak horregon arren ere baloratu berdugula gertu daukagun sukaldaritza, gertu eta gure herrietan denok dauzkagu txoko politiak eta gustokoak, eta baliatu ditzagun. Nort zaren ez dakidanez, nik uste denontzat gustokoa izango den erantzun baten bila abiatuko naiz. Kanta iguzu kanta polit bat. Si tienes un hondo penar, piensa en mí. Si tienes ganas de llorar, piensa en mí. Ya sé que veneras mi imagen divina, mi párvula boca que siendo tan niña te enseño a besar. Piensa en mí cuando sufras, cuando llores también, piensa en mí. Bakizue, nigan pentsatu. Nire bizitzaren motorretako bat esango nuke dela nire ametsak betetzea. Saiatzen ari naiz, batzuk betetzea lortu ditut, beste batzuk hor bidean nao. Jakin nahiko nuke zein da bete nahi dezun zure hurrengo ametsa. Ama izatea. Realitietako probak etxetik oso errez ikusten dira. Gai izango zinake bat burutzeko? Konkistador ikusi zenun. Eta guztua ikusten nun. Baina behar bada guztua ikusten nun bere proben kontuagatik eta ez horren beste ezkutuko kamera ez. Ez horren beste bere elementu reality komponente horrengatik, ez? Ez zait asko interesatzen, ez? Realityen logika, ez? Ez da egin dola esan. Ez da zer kontra ere, esan iruditzen zait badukala bere alde ez da egin, ez? Antropologikoa edo gorko gizarte ulertzeko 5 urte barru gure gizartea oso ondo ulertuko dute gure gaitak ikusiz, ez? Zer ginen, nola jokatzen genuen, eta zintzu ziren gure printzipioak, baloreak eta barrez.
Eta orduan, reality batean, ez nuke parte hartuko. Kamaratzean, telebistan intentuan lan, igual inoiz tokatuko zait, ez? Baina kamara aurrean ez nuke egin. Badago Silvio Rodríguez enkanta bat, esaten duena, zerbait ari zaigu gertatzen, jendea, elkar maitatzen, eta hala ere, bizitzen segit nahi duenez geroztik. Berriz esango bat, Zerbait ari zaigu gertatzen, jendea, elkarri maitatu eta hala ere, bizitzen segi nahi duenez geroztik. Zer iruditzen zen esaldi hori? Ba, iruditzen jata, horrela gauzak aldatzeko momentua llega daitekela. Ez dakit eta beste gizarte mota bat sortu aldala hortik, hoi pentsetan dut, esan gura duela esaldi horrek, alkar maitatuz gauzak aldatzeko kapazitatea dekogula, onerako. Ze bizi dugun garaia eta gizakia ez da oso, ez da arro egoteko modukoa, precisamente. Eta igual bide hortatik maitatzen eta kariño handiz aldatuko direla gauzak. Bueno, Joseba Sarriona Indiak badeko esaldi bat niri grazia egiten doztena eta ia zeirutzen jatzun. Arteak ez du bizitzeko emoten. Arteak eskurrak emate ditu. Zeirutzen. Bueno, aurrena, eskerrik asko, Itziarritu ino, favore, mesedetxo honegatik. Arteak ez du dirurik ematen, arteak eskurrak ematen ditu. Nei irutze zait artea ezkenukela hartu behar, orokorren behintzat diru iturri bezala edo elukela hortara jo behar, egia da artista asko dagoela, jan beharra daukana, eta gaur egun asuntoa dagoen bezala dago, denontzat ere ez da, baina bereziki arlo hortan, kulturan eta, baina nik uste, eta niri ere tokatzen zaidean aldetik ze musika ere artea balima da, musiko ez dut esango, baina saiatzen naiz, aritzen naiz hortan ere, eta ez sekula diru gozez edo diru bila edo. Nik uste artea disfrutatzeko egin dagoela, batez ere, egiten duenak eta jasotzen duenak ere bai. Orduan, hortik aurrerakoak ez dauden esku, ezkurrak baldin badut, ezkurrak, jan beharko ditu. Gaur egungo gizartea, gaur egungo Euskal Herria dena poliki-poliki modernizatzen doan heinean, zuk uste duzu euskarak ere badaukala modernizatzeko beharra edo premia? Bai, modernizatzeko premia ez dakit, moldatzeko eta mugitzeko premia bai, baina nik uste tortan ari dela. Eta hori hola izango da. Osea, ez bada modernizatzen gaina arriskoa dor gelditzeko. Beraz, modernizatuko da. Eta ida hortan. Zein da elkarrizketetan gehien egiten dizuten galdera, eta zein da erantzutea gutxien gustatzen zaizuna? Gutxien erantzutea gustatzen zaidan galdera da nola hasi zinen, osea, azkenean dira ia buruz dakizkizun elkarrizketak, eta hasiera batean denek egiten izkizuten galdera berdinak, eta da benetan aspergarria. Beti nola hasi zean, noiz hasi zinen, eta nola erabaki zenuen, eta azkenean oso elkarrizketa aspergarria galditzen dira. Eta egin didaten galdera ohikoena zein den? Euskaldunek ze estilo dakagun, agian izan daiteke hori. Esaizkiazu negu hontan eramango diren 3 kolore nagusienak. Ba, ez dakot idearik bez, baina nire armaizue dau beteta baltzagaz, grisegaz eta igual zurizegaz, zurize ez, bai zuritzugaz, grise, ez dakit. Zein da irakurri dozun azken liburue eta barrue astintzu dotzune. Egia esan duela desientez dudala irakurtzen eta egia esan asko gustatzen zait irakurtzea, baina azken aldian ez dauka denborarik eta ohean sartu zen normalean ohetan egiten dut eta loseko gelditzen naiz eta ez dut irakurtzen. Baina nik uste irakurri nituen azkenengo trilogia edo La sombra del vientorena izan zela, ez dakit 3 o 4 liburu ziren, 3 uste dut ziela.
Eta uste dut horiek izan zirela, azkenekoak. Uste dut, baina egia esan, aspaldin ez dudala irakurtzen. Nola ikusten duzu emakumearen papera euskal musikan? Argi eta garbi dagoela, hori, oraindik bai, emakumeak etorkizuna dira. Nik uste dut emakumeren balioa eta poterea nik uste dut gero eta gehiago aurreratu egin behar dela. Adibidez, nik egin nune abesti bat, Munduko Alabak izeneko abestia, hori esanez, haiek direla etorkizuna, eta badaoela hemen Euskal Herri mailan, emakume oso osonak musika egiteko, baina ez bakarrik musika, bai kulturan, politikan, hainbat eta hainbat arlotan, sonak dienak eta jarraitu egin behar dutela, eta, musikan ere, mesedez, aurrera. Lehendakaria izango bazina, kultura mailan ze gauza egingo zenituzke, gauzak hobetzeko.